Arratsaldeon berriz ere Bilbotik Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Gizonezkoen estropada orain Bilboko 13. bandera jokoan eta 20. Euskolabe Ligari emango zaio hasiera. Emakumeen Euskotren Ligak 14. urtea du, baina gizonezkoena lehenago hasi zen eta urtengoa 20. urtea da. Eta lehenik eta behingoz, Borja Rodrigo, TK Ligako presidente jaunaren hitzak ekarriko ditugu pantailetan. Bueno, pues un día bonito, un día de muchos nervios a nivel deportivo y a nivel organizativo, pues después de tanto tiempo trabajando durante el invierno, pues poder ofrecer y poder celebrar una nueva temporada de la Escola de Liga, de Euskotren Liga. Año especial, no solamente por el cumplir 20 temporadas desde el punto de vista del ACT, sino también por recuperar una zona que es fundamental para nuestro proyecto, que es esa ansiada fanzón que permite pues no solamente visualizar la regata en directo, sino también un punto de encuentro de las aficiones, ¿no? Que al final nuestras regatas es algo más que una prueba deportiva, es un punto de encuentro de aficiones, de pueblos, de cultura, gastronomía y turismo, y sin duda, bueno, después de 20 temporadas, pues seguir pudiendo celebrar nuestras regatas de esta manera, pues es una auténtica gozada. 19 edizio jokatuta eta palmares ederra Urdaibaik lortutakoa. Bueno, hemen Bilboko garaipen sorta da eta lehenengo datua emango dizuegu. Hondarribiak 5 garaipen hemen, Urdaibaik 3, Oriok 2 eta Kastrok eta Kaikuk bana. Hondarribia maite minduta dago errojupeko estropada eremu honekin eta hor daude emaitzak. Eta lehen gora etorrita 19 edizio ligak eta Urdaibaik 7 garaipen palmaresean erregea da. Bermeo Urdaibai, Hondarribiak 3 garaipen ditu, Kaikuk ere bai, Astillerok 2, Santurtzik 2, hain zuzen azkenengo biak, Kastrok 1 eta Oriok 1. Hoie dira, orain arte jokatutako danak, eta une batetik bestera, minutu batean izango dute irtetzeko agindua Kaikukoek. Taizia berriro, Igo berriak lehenengoz, Kaiku eta Getaria, eta gero joan zen urteko sailkapen nagusiaren arabera, eta errenta, nolabait esateko, datuak ezagutzeko eta onenak izan ziren entzun. Kasu hontan, Lekitxarrak 2 minutu beranduago ekingo dio eta 3 minutu beranduago Aresek. Orantxe minutu erdi, esan die, epailea. Daniel Mikel lehen aizeak izan duela, olako xeutzial diren bat, orain ere, ufadak adabil. Ea ba. Patroi lanetan parela. Playoffean ere hause egin zuen Jose Luis Korta. Gauna. Eta bestea Cristian Garma, aurten ikusiko duguna. Bai, entrenamentu batutan ikusi dut, nahiko fin. Estriborrera jokote du, bai ez. Gordoaz! Gorda Kaiku! Burla zainetan ibili nahi duela, esan du Jose Luis Korta. Galdala, bigarren txandan sartu eta azkar aldendu bekaldeko postu horietatik. Elitzateke txorra, igo berri bat entzat. Helburu horrekin asko baina. Begira harra honean, berrogeita, 7 paladan, un horretan txe, eta irutzen da beste minutu erdiren batean edo, jarraituko dutela pixkanaka, arraunketa iriku. Hemen irteran Getaria, Jon Larrañaga, entenatzaile eta arraunlari, arrobiko taldea, benetan merito handia dute, 12 arraunlari arrobikoak dituzte eta hau Getarian herri txiki batean lortzea valentzia handia da Ibon. Eta begira, una Xizagirre, zeharo, estriborrera, enfilatua eta begira txikota, ez da txa hori, horrek, bueno, metrokostor bat. Seguruti jotzea ere, nik uste dut horrelakoetan garrantzitsua dela. Besteak beste, irtera ustela erlojupekoan 10 segunduko opariarekin etortzen delako atzetik. Begira, makurtuta eta arraun altxatuta, Haze zua getu behar, begira. Berroita 6 paladan. Tera latza. Eta hemen Lekitxarra, Oser Zaldai, prestatzaile, eta arraunlari. Eta nolabait gazte batzuk bai barruan, Ibon, Robles hankekoa, entrenatzailearen tostakide. Robles Zatika, bai, hor estribor espaldan aritz urtu eta ere bai. Hauek mutrikun ikasten
denbora pasa, hor KE biligan eta KE bateko leian eta hortxe ibili, eta orain klubak premia izan duenean eta mutilak sendotuta ikusi dituztenean, etorri berriro gora. Goiko trainerura. Atzeko txopako ez da berria, hori ez da berria. Hogeita marretik gora, denbora ditu. Bai. Hogeita marretik gora. Etenik gabe. Eta horrek oraindik badu, Bai. Beste hamarkada bat jarraitzeko indarra badu. Bueno, eta hemen Ares, irtera puntuan, eta Aresek izugarrizko demoraldia egin zuen joan zen urtean. Jose Manuel Pelaez prestatzaile, eta patroi lanetan Salvador Montenegro, veterano bat, baina arrobikoa. Jauna, hortxe, estriborrean, brankaldean bi nobedade, bosgarren postan Miguel Piñeiro, Juan Carlos Martínez, eta abante hauek ere. Ia zongi eutzizion mailari, aparteko estuasunik gabe. Eta gainetik gero kontxarako txartela lortu. Entenatzaileari galdetu diotenean zer eskatuko zenioke aurtengoari. Aurtengoari joan zen urtekoa berdintzea, errepikatzea. Zer gehiago eskatu behar du. Gorputzak berdin, begira. Landutako traineru asko ikusten dira, maila honetan, baita Ares ere. Habe luzatu dute arraunketa, Edena Kaiku. Me cago en Dios. ¡Sigue! ¡Ay! ¡Ya! ¡Apa, Óscar! Adrián Miramon eta Beñata Praiz hankeko lanetan. Vamos a insistir en acabar, En 2, 1. Eta gizon garrantzitsuak kanpoan geratu dira gaur. Esan dugu Cristian Garma patroia, baina David Camacho bueltatu dena. Ontzi erdiko gizon xerifetako eta Xavier Mielgo beste bandan. Horren, eta, bueno, estropada asko daude, eta zer esango diogu Jose Luis Korter. Beno, lehen bota digun, kargo. Azte honetan ete benezan dugula. Azkeneko txanda, hobea ote den eta nik bai ez uste dut, gero denborak, arratsaldeak eta giroak, esango digu. Baina kortak arrazoi handi bat eman du, Konforme nago, nola ez da. Urakean noiz buelta hartzen duen. Gauza da, iragarpenak dioena, marea taulak dioena, eta gero gertatzen dena. Bueno, Kaiku estropadaren buruan da. Hori bai, tarte txikiarekin, Segundu bat beste 3 aurkarien. Etaria, Lekitxarra eta Ares. 36 palada. 36 palada eskasean. Aurrekalari, Mikel, galaktikoetako bat, horrelaxe, deitzen genien, jendeak galaxe deitzen ziren, 2009ko Kaiku handi hartako arraunariei, horra, Oscar Gomez, arrar motza sartuta. Eta lesio larria izan da gero orain, ja. Veterano izan, lesio larria beti dira txarrak. Baina, hala ere, buelta eta forma honean, merito handikoa da. Zeinen ondo gortu duten balantza, Gizon garrantzitsuak etorri dira, Iker Pascual, baita ere Sorin Silviu, santurtzi txapeldun horretatik, gero arkotetik Niko Repeto Argentinarra, Zubelt Perez ere, santurtzitik, eta nordezkoa izan zen, baina arrobikoa du Kaiku. Begira, Mikele, aizearen alde dagoeneko Kaiku ia 2 palada gehiago minutuko joz. Hori beti gertatzen da arraunketan. Aizearen kontra, aizearen alde, palada terdi, 2 palada ontzi berak, estropada beran, hori izaten da, nola ere, proportzio. Hemen esperantza. Bueno. Ez da partean izango, Trabesten dutenean geratu krono, Horrendik ez, orentxe. Bost eta 11 delitu dute. Kaikurentzat 5-9. Ziago azkarra, Ziago azkarra. Eta Getariak 5 eta 11. Pero aipatu behar da, Larrañaga, Getariaren entenatzailea, Kortaren eskolati pasatakoa dela, Orbainan hauzen eskolatik ere bai. Niretzat, aurre denboraldiko sentsaziorik onenetakoak utzi dituen taldea, Getaria. Goiko motoreko trainerungatik 20-25 segundora, gero ikusiko dugu lehiak eta hain exigente batek non uzten duen, kuadrilea, gazte hau,
baina oso azkar dabil esperantzaren abiadura punta, oso da azkarra. Eta estrategia guztiz ulergarria da eta bidezkoa. Hasi ondo. Euskola Ligara debutari bezala iristen zarenean, indartsuekin, eta gero justutxo bukatzen baduzu denboraldia, hori beste kontu bat izango da. Baina altxorraren jabe baldin batzara, hori ere hobeto kudeatuko duzu. Eta horretan maixuetako batzuk iruditan ikusten ditugunak, lekitxarrak. 5 eta 11. Bueno, lekitxarra eta Getaria hortxe parean. Ea Lasalbe azpian ze erabaki hartzen dituzten, Lehen Euskotren Ligako ontzitenak nolabait ere erdiari eutxi diote, estribordeko bazterrera etorri gabe, nik uste dut bakarren batek, metro gutxiago, egin nahiko dituela. Aresen GPS-aren datuak pantailan agertzen zezkigunak, ez dizkizuet esango, erabat astoratua daude. Bai. Arez bera aurretik? Arez bera aurretik. Bai. Trabesten denean. 5-0-6 den bueltan. Zazpi. 5-0-6. Horai arteko denborarik onena, Aresek. Begira nola giratu dio natzean. Zeinen azkar atera den. Behar bada zabal, baina azkar. 5-0-6. Kaiku 5-0-9, Lekitxarrak 5-11 eta Getariak ere bai. 5 eta 11. Aresek orain, bigarren luzean, 2 segundu Kaikuri, 3 Getariari eta 4 Lekitxarrari. Eta, begira, Parelaren patroiaren arrauna askotan ikusten dugu, guztatik kanpo. ¡Vamos, Pello, ¡atrás! ¡Ahora! ¡Ahora! Hogeita maus palaterdian. ¡Ay, síguele! Vamos a venir ya. Tira bestelanik ez, Mikel. ¡Ay, equipo aprovecha ahora! Baina, Nico, vamos, ¡adiós! indarrako hainikan Konzentrazioari behar, eta hor askotan erabiltzen den hitz berri hauetako bat, ezta? Ekonomizatu, alegia, nola baitere pere batean, hartu arrauketa bat, eta ia, eutxi horrek. Estrako aleginik egin gara. Ares aurretik, 2 segundu Kaikuri, Getaria 3, Lekitxarra 5. ¡All right! ¡Chavales! ¡Vamos en 3! ¡1! ¡2! Bueno, Kaiku badator, bai, lan erdiak betetzera, hurbiltzen ari da. ez da ziaboga errazak goiko hau. Ez, Haizeak eta korronteak asko, tirako behitiek gorantz. kontu zibili beharra da. Honek eutxiko dira horrek honek, Zaztarrauna. Bai, begira. Bai. Azkar asko, begira. Eta horrein abante, segituan. Zaie bat ere geratu gabe. Oso ona. ¡Atrás! ¡Ahora! Ara? Bai, horre erabate oker geratu da, baina badoaz Bai. 4! Marinela 5 eta atrás! Espainoa. Urrengo trainera etorri aurretik hori behar bezala kokatzen. Ongi epaileak, Mikel. Oso ongi, bai, bikain. Horrek, ¡Cómodo y atrás! zion landu behar. Ez da gutxiagorik ere. ¡Ay! ¡Ay! Hemen dator Getaria. Ares eta Kaiku parekaturik estropada puntu honetan. Getaria 3, Lekitxarra 5. Kaikuk 10-0-0ko kronoa markatu du lan erdite. 35 pala pasatxoan Getaria. Luze arraunean. Hemen da Getaria. Aldeko hauek ere. Baina abante horrek segituan. Aitzol Martinez, aurrek alari. 0-3. 1 segundu. Orain beste estropada bat azten da, Ibon. Bai. Bueno, segi egin behar bere horretan. Eta gero erabaki behar dena da bestea beste noizko, Noizko. Bukaeran edo ikusten baldin bada une ona dela. Erne ikusentzuleo, ezagutzen espaduzue. Entzun eta hurbiletik jarraitu una Seitzagirre Getariaren patroia. Hemen Lekitxarrak, Xagua veteranoaren agindutara. Ares Kaiku, Kaiku Ares, estropadaren buruan, Getaria hurbil 2 segundora, eta Lekitxarra ere hurbil, Laura, erori gabe.
Lekitxarrak. Duki Gorozkiza pronto egurrez parraunarekin. Une batez bi oinak karelea jarri ditu, Bai. Bestea Mikel detailea. Ez dela tekaen, ziaboga txarrik horrela ibaian da, ez dela ikusten, Denak ematen du, arkatzarekin egindakoak, bulego batean. Harrigarri honak, goiko 3 ziabogak. 10-0-6. Orain Kaikuren alde, Aresekin duen leia hori, segundu bat Kaikuren alde. Ea ba. Hemen dator Galiziako Ferrolterrako ontzia. Aipatu behar da, Aresek oso aldaketa sorta handia egin duela demoraldi honetan, baina modu inteligentean ordezkatu ditula joandakoak. Moldatu dira, justu ibili da aurrekalaria, Baina aukeran zabaltxoen beraterako da, Propio egin dute, zabal ateratzeko, itekena da. Bueno, lan erditan Kaikuren alde, 10-0-0, segundu bat gehiago Aresek, 10-0 bat, Getariak 10-0-3, Lekitxarrak 10 minutu eta 6 segundu. Eta esaten ari nintzen, Aresek oso fitxaketa politak egin dituela, galdutakoak ere ipagariak, besteak beste Luis Pazos, Eliseo Reborido eta Jose Javier Reborido, bi historiko, Fernando Martínez ere bai, baina heldu direnak Dylan Otero, garai batean Aresen ibilitakoa, gero Tiraneti sartu irten eta vuelta, Andrés Peña, Pedreñan ibilita, Zirbenan ere bai, Astillero, baina San Felipekoa da, eta San Felipe Aresetik oso gertu dago. Daniel Besler, Perillokoa, gaur ontzian ez da, baina fitxaje ona baita ere ontzier dirako. Juan Carlos Martínez, Eloi Meizoso, eta nolabait esperientzia dunak, eta haien inguruko onentsuenak. Ez da estrategia txarra. Eskualdeko, arronarik onentsuenak pilatzen edo pitzen saiatu dira. Hemen Getariarrak. Eta patroiak ez direla itxasuan bakarrik mugitzen, Erne Getaria, Getaria errekuperatuta orain. Kaiku eta Ares parean, Getaria segundu bakar batera, eta Lekitxarra 3. Getariari, 35 pasatxo, hartu dizkiot, eta 37 Lekitxarra eta Kaiku. Zer den, Hirugarren luzean, atzetik ziren bi hoiek agertu dira hor indartxu. Une honetan, lau ontziak 3 segundoan, dena erabakitzeko. 12 metrotan. Jartzen baldin baditu hortxe 3. Beno, ea ziagoa, begira. Nola banderatxoa, hortzen edo. Haize gutxiago dago. Deustu alde hortan. Barka ezina gaur, ziago atxar bat. Erabaki garriaz. Rabazten benean, orain. 15 eta 28 gelditu. 15 eta 28. Kaikuren. Erne orain. Ares, segundu bat Kaikuri eta segundu bat Getariari. Galiziarrak aurretik doaz eta Lekitxarra 3. Zabal-zabali dago, Presa puntuarekin ere ikusten dut nik Ares luzea ere kogorra hau, Iziaren aurka 17. minutuan, 18. minutuan. Hemen da Getaria. Erritmori batxu, esperantzak, dakar. Hogeita masei pala tarde. Ea ziagoa. Alantzarik ez. Hortxe da. Abante ba horre. Esperantza. 15 eta 28. Kaikuren kronoa. Beraz, luze honetan, 3 segundu jamizkio Zesnauko taldean. Zerbait? Bai, beno, hor betikoa ez dakiguna, eta turra atzo hasi zen, eta bakoitza ze pinoirekin eta ze platoarekin doan, ez da?
eta txirrendulariek hori alda dezakete, lasterketan zehar, hemen ia ez dago aukerari. Hemen ez dago aukerari, bera txiki bade, ez dago aukerari. Ea ba, Lekitxarra. Gauzkoak etari arrei emango di, zalantzari gara. Dudari gabe. Oan emango zio. Azpitik izagirre. Muxagua. Hauek ere, gain gainean. Bai. Zelau bat. Gehien ez pare bat goitik, Durendik. Pa. 15 eta 32an gelditu dute. Erdiari heltzen diote guztiek, Guztiek erdiari heltzen diote. Horein kaiko pixka bat estrela horrela beharra da. Bai ez uste dunik, gehiagik gabe. Erne une honetan, Getaria eta Ares berdindurik, Kaiku segundu batera, Lekitxarra laura. Ea Aresen, datua, hirugarren ziaboga. Hemen datoz Galiziarra. Haze, berdintasuna, Izugarri, Eskola beligazteko. Honek esan nahi du, lan asko eta lan ona eginda aurkeztu direla ona. Ez genuen gutxiagorik espero, Hogeita bederatzen. 15 eta 30an gelditu dute krono. Egira, iruditzen zait Ares dela lau ontzien artean zabalen ateratzen dena. Horrein ere, bai. Beraz, elkapenean 15 eta 28 Getaria eta Kaikuk, Aresek 15 eta 30, Lekitxarrak 15 eta 32. Erne orain, Getaria buruan, Getaria Kaikuri bat, Aresi 3, Lekitxarrari 5. Zer esan du, Unea Seitzagirrek? Hori zela momentua. Bai. Orain erakutsiko diegu, ez? Bai, bai. Eta guai! Aitor, txiki! Hogeita mazazpi pada eskatzea. Nola mugitzen den patroia. Harrigarria da. Dantzan nola doan laguntzen. Laguntzeko, gogortzeko, ontzia gogortzeko eta bat. Hogeita mazei pasatxo esan du. Oso gogordanak, hemen. Oso lehen txanda gogorra goratu Bilboko 13. bandera dugula jokoan. 20. Euskola Beligari dagokion lehen jardunaldia Jaun Andreo. Eguraldi ederrarekin eta zale multzo haundiarekin. Zubizurin eta Uribitarte aldean eta Antinen eta Erne. Ea Lekitxarra, hauek bai, hauek estrigurrera arrimatu dira, geixeago. Getariaren abantaila gora, modu nabarmenea. Kaikuri 3, Aresi 4, Lekitxarrari 6. Lekitxarrari, Hemen dator Kaiku. maniobra horrek ematen dio emaitza honi. Hemen dator Kaiku. Rogei paladan. Bai Kaiku, 20 minuto! Bada txukune egin dute, baina atzeko Getariar hauek ematen du 3. luzetik aurrera iztutzeko gai izan direla eta iztutu egin dutela, ez? Guazen Getariarekin! Lehen bai gora, Lehen bai gora. Roita bat palada. 3 segundo Kaikuri, 4 Aresi, 7 Lekitxarrari. Debutariak dira Jaun Andreo. Eusko bukatu zuzen gunea, hauetzat. 14 talde horretatik, 12 arrobikoa dira. Bai, aurretik izango ditu. Hemen Bizkaitarraren da. aurretik. Hemen da Getaria, bai Getaria. 20-16, 3 segundu eder atera dizkio Getariak Kaiku historikoari. Ospatuko dute, informazio hori hartu bezain azkar. Txikituta ikusten ditugu mutilak ustuta, baina estropada galanta eginda. Eso es, equipo, eso es, Vamos, agilidad de brazos en 2. Ares, zabaletik, Ares ez da. Lekitxarra bezain beste arrimatu, zilorreko bazter honetara.
eta gora lekitxarra. Erori eginda orain, 6 segundura da lekitxarra 8ra, Getariarekin erreferentziak hartuta, eta izan dezake aukera lekitxarrak istututa bukaera honetan azken txampan, segundutxo hori errekuperatzeko. 41 paladan lekitxarra. Hauek ez dute gogoan biharko estropada. Ez. Nola ba. Hemen puntu bat jokoan baldin badago, erne. Ja, momentu zirugarren lekura. Bai, 20 eta 24 lekitxarrarentzat. Beno, orain ikus bai, zer gertatzen den lekitxarra eta Aresen artean. Bai, txanda Getariarrentzat izango da, 20, 16 eta 68. Bideofiliosarekin zorroztu dute hori. Kaiku 20, 19 eta 66. Lekitxarrak 20 eta 24. 40 pala terdian Ares. Momentuz Ares lekitxarra baino segundutxo bat bizkorrago. Ea ba. Bentxe, lekitxarra zema ditu, 20 eta 24. 10 segundo. 20 eta 24. Eta hauek Ares aurretik, azpitik dira, bai, 20 eta 23. 20 eta 23 Galiziarrentzat. Beraz txandako zailkapena, behin-behineko zailkapena hause da, Getariak 20 eta 16, Kaikuk 20 eta 19, Aresek 20 eta 23, Lekitxarrak 20 eta 24, eta gainera zuzendu dituzte eunenekoak, hause da beraz, zailkapena segundu erditxo baten bueltan, 3. Ares Lekitxarraren aurretik. Iragarkietara goaz eta berehala, 2. txanda zuzenean Bilbotik. Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Euskola Beliga martxan da, lehen jardunaldian Bilboko 13. bandera jokoan, eta lehen txandan talderik azkarrena Getaria izan da jaun Andreok, 20, 16 eta 68 denborarekin nagusi, debutariak atzetik Kaiku, 3. Ares, 4. Lekitxarra eta Getariaren patroiarekin dugu, Unaz Eizagerrekin, Zara Gandara, aurrera. Halaxe da, eta Unaz pospozik dago, zoriona. Bai, eskerrik asko. Bueno, gustatuko litzaidake, zuk esplikatzea kontatzea nola bizi izan duzuten lehendabiziko estropada hau goren mailan. Jo, ba, hasieratik herritikan jetxi geanian danak gure zaizeuen galdetzen da bat da. Herri erdiare hemen etorri da, eta hau ikearria da, aurreneko estropa, baina gaina oso ondo atazaigu, denboak etzian hain nona aurreneko bilargota, baina gero lanakin aurre hartu da izugarri buelta guea. Bigarren estropada erdia bereziki ona egin duzue hor, jan dizkiezue bereziki Kaikuri, segunduak. Hori da bai, denboak hemen barruan desente antzekoa zian Lauranak, nahi esan diena bintza da, gero hori, denboa hona ziak kanpuan da barruan asko zobiak. Espero atzen duten, alako debuta? Ez, uste baino bete bilegia, baina oaindikan argi, oaindikan hemen kontraio asko eskau da atento homergia. Bihar ez dakik nunengo behan, aurreneko tandan bigarren guan, baina gaur bezala gerra, hemen kontraio asko daubeta. Gerra, bihar itxaso zabalean, zer moduz gaur errojupeko honetan, Bilboko nervioi bai honetan? Bai, gu bita moldatze geha. Igual itxasoen gehiago, baina hemen moldatze geha, baina hori da. Hemen kartak estia egutzi behar. Eskerrik asko Nas, gozatu asko. Eskerrik asko da, gero gauza bat, estropa beharra izan da, baina hau ezingo zen izan manteola gabe. Horrengo da arraunlai bat, ezin izango duna temporada joka, baina hori gure parte da. Berarentzat. Mantero lantzat, bai. Eskerrik asko. Zuri. Unaz Eitzagirreren eskaintza, begira zenbat ikusle, zenbat zale, hau alauketaren garaipena handia da Ibon. Balantzari gabe, izan dugu. Pasaden duela 15 egun hasi ginenean, pasaian, eta goeneko hasi ginela ikusten 2 urtez ikusi ez ditugun, irudiabek, eta begira. Hauxe daba, arraunaren zu horri auspoa ematen diona. Bueno, bigarren txandan, Cabo da Cruz izango da, lanari ekingo dio lehenengoa.
minutu bat beranduago ondarrutarrak, 2 minutura Urdaibai, eta 3 minutura, txandako azkena izango da referentzien jabea, Zierbena. Ea, hori da Galiziarrak, kabori da okionez, azpimarratu behar da, demoraldi honetan, aldaketak izan dituztela, baina fitxaketa onak egin dituztela, eta txuraz talde indartsua osatu duten. Baina, ikusi dugu, Teka Liga honetan talde indartsua ez baldin baduzu, jai duzula. Horri kontua da gero, indarroiek non kokatzen duten kuadrilla, ez? Bigarren txandan edo hori ikusi beharko. Egia harin nintzen, Miguel, eta zazpitarrietan iragarria dago itxas gora, baina hemen urak laizter emango du buelta, eman ezpadu, Aizeak ez, baina urak laizter emango du. Akabo, Feliz Duarte patroilanetan, prestatzaile Gustavo Vázquez. Pasa den urteko maila eman ez gero, arazorik gabe, mailari eutxi beharko lioke. 8garrenak izan ziren, baina nik uste zerbait gehiago nahi dutela. Begira Istriborren, Alberto Hermo bueltatu da, hau Aresekin etorri zen entrenatzaile, baina bertakoa da, boilokoa, Meiran ibili zen joan zen demoraldian, eta Saian Santurtzirekin dena irabazita gero, gaur hemen da berriz ere, bere herriko taldearekin. Así da ba, beraz, bigarren txanda. ¡Hay 3! ¡Hay 4! ¡Hay 5! ¡Va! 6! ¡Va! 7! ¡Va! 8! Sendoak ikusten ditut gorri hauek, kabokoak. ¡Hay 2! Bai, mutil sendoak eta bai arraujeta ere. Finak, baina gorputz handikoak, 18 sigue. ¡Hay 9! Bate batean sartu, geratzen dira. Bakarra balia bezala. A bloke, izan du, prestatzaileak, bai horixe. Bueno, ondarutarrak ere prest ditugu. Eta Larrinaga, patroilanetan, errazti prestatzaile, kuadrilla benetan gogorra eta ipagarri Galiziatik etorritako Fernandez. Hori da, babor maztatu Kabon ibilitakoa, baita ere Aresen eta azken urtea Galiziako ligan merako entrenatzaile. Horentxe, Larrinagak soinua ondo entzun eta gero, asatu estatxa arazorik gabe. Hor dira ondarrutarrak. Hauek ere, printzipioz eta horre denboraldian ikustakoaren arabera, beko esku horretatik kanpo eta bete kiskali behar. Azken urte hauetan asko erakutsi du ondarruko taldeak eta aurten ere baina hori errepikatzeko moduan izango du. Eta hemen Bermeo Urdaibai, Iker Zabala prestatzaile, gaur Gorka Aranberri, Esko entostan utzi du eta etxeko patroiari, etxeko mutilari eman dio aukera, hain zuzen ondarrutik bueltatu eta gero, hor da Bilbao, Eneko Bilbao. Balekoa. Zuarezko kuadrilla. Gaurko eskifaia honetan, Mikel, pasaden urtean, Santurtzin aritu ziren, poste arraunlari, atorrituta, portordia baborrean, Kaion Zabala eta Eskarate, eta Estriborrean, Iglesias eta Medina. Hori, kontuan hartuz gainera, eraman ditula onak eta harinak. Onak eta harinak, eta gainera, kontuan hartuta, hauetako gehienak ohituta daudela, lehen ere Bermeron ibili baitira, bestekin arraun egiten. Bueno, eta hemen Zierbena. Zierbenan Lazkano, arrobikoa patroilanetan, eta begira Istriborren hor González anaiak. Marcos Gazteena, gainera Zierbenako arrobikoa da, eta ea nola moldatzen dira. Castroko semeak, Fernando Ruiz ere hortxe da. Hirugarren tosta baborrean. Bai. Salbaino ere bai. Golbarrengoan. Ea ba.
Eta Mikel, begira, Zierbenaren inguruan detalle bat. Kanpoan geratu direnen izenen zerrendatxo bat. Jaime Deak, David Duran, Elortegi Txapaz, Alberto González, Efren Sánchez, Patroi Borja, Borja Gomez, hori kanpoan geratutakoak, atera kontuak. Bueno, batetik ze perfiletako kuadrilla egin duen Txapazek, eta hor beste, kuadrilla talde zabal bat dagoela. Aldaketak eta errotazioak egiteko. Honenetarikoa izango du, Berme horrekin batera. Berme Urdaibai dauka errotazio izugarria, eta hauek ere bai. Mutil jendea ere, nolabait ere, behar bada astunena eta altuena ere bai, pixka bat. Garaien kontra edo esango nuke, nolabait ere, jende minea eta harina eta hobesten ari da, eta Txapazek beste honi usten dio, ea asmatzen dugu, ikusiko dugu. Utila hundia, sasoiko danak, fin, baina utila hundia. Hasta atrás, equipo. Bueno, momentuz, Urdaibairen alde jarri dira referentzia. Zierbenari segundo bat, Ondarruri bi, Kabori bost. ¡Sigue el balón! Equipo, mismo tiempo con Bermeo. Hori Larrinaga, zagutu dugu. Bermeo, Ondarruri bi segundo, mutilak animatzeko ondo dau, ezua. Colgar, sigue colgando. ¡Ahí ahora! Hemen Galiziarra, hor dator, ¡Ahí ahora! Cabo. Patroia makurtuta, haizea kontra. Ardezagun erreferentzia bezala, Aresen markaturikoa, 5-0-6, Taketariak markatutakoa 5-11, gero txaldaketariak irabazi baita. Guztatzean, bueno, Bueno, aguanta, Bitik 5-0-5. Zapalizia recupera. ¡Saca! ¡Ahora! ¡Vámonos! ¡Va! ¡Una! ¡Vamos! 3 vamos! 4 vamos! Momentu batzutan ematen du, aizeak jarra errekuperatzen duela, ufadatxo batzuk ibon. Hala ematen du bai. Anemometroak orain, han gainera, 19-20 kilometro orduko markatzen ditu. Beti ere lehenbiziko luzio honetan kontrako bidea. Hemen aldatu dena nire ustez ura da. Hemen ura gu gauden udaletxeko pare honetan bere hasia baita. Ea referentziak. Julen Aroste biria abisua Larrinagak. Urdaibai bi Zierbenari barkatu. Ondarroan Laura, Kabo bederatzi. Referentzia ona. 5-0-0. Ona horrena. Orain arteko honena. Kabori 2 segundo. Luze bakarrean. Luze bakar batean asko da. Ea Zierbenaren erritmoa. Begira orain Zierbenak segundo bat jandio. Urdaibairi. Bat, behin, bat, bi, hor dago bi favoritoak txandan hau dira. Hogeita malau palaten. Batzen Zierbenak hori. ¡Buena! ¡Me acabo! ¡Ay! ¡Acaba! ¡Ay! Y sin parar, mano. ¡Buen equipo! Palazuelo, Fagorranketik, Marcos González, zuko esan da bezala, estriborrean. Bueno, hemen da Urdaibai. Mira, Bermeotarra. Ojeda aurrekalari, hori ere nobedadea aurten. Oso garrantzitsua, arrobikoa. Neguan uste dut tirabiak izan dituztela. Ziamo gazei iruditu zaizu? Zabaltxo, aukeran. Bai, niri ere bai. Eta hori ez dugunik ez erarik onena ikuspegirik onena, baina. Egiari zor hori txeri ditu zait. Hala ere, 4 eta 56. 4 eta 56, alegia, 4 segundo, Ondarroari. Ez dira txarrak. Luze bakar batean. Bakarrean. ¡Ay, sigue acelerando! Zierben ari da, orain beko alderdi hartan orain, azeleragailua zakatzen. ¡Sí hay! Motorra duenak. Bai, ¡Sigue, buena! ¡Ahí atrás! Azalduko du. ¡Atrás! ¡Prepara, Raúl! ¡Ay! ¡Carga babor, Raúl Gartziari abisua. orain. Urdaibairen denboretan, 4 eta 55. Aurretik.
zabal atera da begira. Hau ere bai. Bai. Azkarrago bai, baina oso zabal, Eta berrogeita hamabost. Nik uste dut, Mikel, oraindik arratsaldea bukatzerako, estropada bukatzerako, ikusiko dugula bakarren bat, estropada estriborretik bukatzen. Sacar de puntillas. Ea ba. De puntillas colgamos. Bakarren batek gure ikusleen artean pentsa lezake, nola ba zazpitarritan izan baldin badea itsasgora. Ez baita berdina itsasgora Portugaleten, edo gorago etorri eta Navaleko zuzengunean, edo Deustuko kanalean, edo Samames parean, edo hemen ibaian oso gora gaudenez, lehenago hartzen durak buelta. Parean Zierbena eta Urdaibai. Horretxe GPS-ak segundutxo bat urte batez. Zierbena duen alde, Ondarrutaren kostera, Kabo Arre. Dos atrás. Bat. Eta bi. Tak. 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 Down. Tak. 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 Sigue. Tak. Hogeita hamabost bala terdi. Bermeo eta Zierbenaren artean. Tak. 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 Ondarroa 6 segundora, Kabo amabira. Lan erditan Kaikuk 10-0-0koa markatu du. Hortik aurrera, nagusitu da Getaria. Fran, espalda, aprovecha. Aprovecha, 10-0 zitu hemen Sigue. Hau lazkara duzue. Sigue, estribor. Proba, remata, sigue encima. Sigue Kabo hemen encima. txedugu ba. Ahí va. Ahí buena. Sigue buena. Ahí, toca. Lan erditan Kabo da Cruz. Bere alaziko da. Maniobra egiten. Kaikurena ez du, betuko. Ez. 10-0-0 eta hauek goitik dira. Libratu zini balitza orain. 10-0-6. Aukeran ez dutxo. Lekitxararen denbora. 10-0-6. Bai. Orain oso azkar joango dira. Onda etorri egin behar dela zaten dugu beti. Ahí seis. Urak buelta hartu du, esan dut dozen ardi bat ari, baina urak buelta hartu du. Ernest Zierbenak 2 segundoko errenta Urdaibairi. 8 Ondarrutarrei eta 15 Kabori. Momentu ona, Zierbenako entzat. Acabar Eta ahora. gainera atzetik ibilita, hori izaten da. Seinalerik onena, atzetik ibili. Oso urruti ez, baina 2 segundo atzetik. Hori da. Orain bi aurretik. Horrek esan nahi du. Ongi ari gaituk lanean, Hori segi. da. Ondarroa, Menda Antiguako ama. atera egin behar izan duela ustegik, oso ziri zetorrelako. Bai. 10-0-0. Kaikuk markatutako kronoa. Detaile, aurrekalariak arrauna atera behar izan du, bestela estriborretik hartuko zitelako. Horretarako dago aurrekalaria. Zirte osar. Hor erabaki behar du, bera bakar. Hau ere, dagoeneko zailtzen ari den arraularia, eta hor, ikusi dugu, ofizioa ari dela ikasten, eta zenbait gau, ongi ikasi dituela. Maila handiko arraularia da. Begira ze burruka. Erritmoa, batean. Eta beti gertatzen, Maniobran dira, lan erditan Bermeotarra. Horatxe sartu. Balantza ikeragarria. Bai, 9 eta 50 gelditu dute krono. Hala eta guztiz ere, txikitu egin dituzte, Bai. Orain arteko erreferentzia. Orain eize kolpea, Eta Zierbena, 2-3 segundu une batez bizkorra. ¡Estiro! ahí! Bueno, bien arteko lehia ikusgarria izan zen baita ere Bizkaiko txapelketan. Lekeition, Bermeok lortu zuen ikurrina 20 eta 45. Zierbena bigarren luzean ongi, baina gero hortik aurrera nagusitu egin ziren eta batipat azken luzean, laugarren luzean Poparian eta Gorka Aranberriren agindutara erakustaldi eman zuten. Bermeotarrek eta txapeldun izan ziren, Zierbena bigarren, hirugarren Ondarru, laugarren Kaiku. Horiek izango dira Euskadiko txapelketan. Horta Zierbena, oso azkarra. 9 eta 48. Eta ateratzean segundo bat gehiago, seguro. Berme hori. Baina, bi bizkorra. Ea irten da, iruditu zaizi hau oso azkarra eman duela.
Estropada ederrari gara ikusten. Mikel, eta Segundu bakar batean. Zierbena Segundu buruan. bakar bat, Bat bi. Zierbena buruan, eta, bueno, lehen aipatu dugu Getariaren inguruan, ezate baterako horre denboraldian asko eta ona erakutsi duela, niri iruditu zait, goiko motorko trenerioen artean, zalantzarik egin utzi duena behar bada, Zierbena izan dela. Asko espero genuelako. Bai, eta zenbait estropadetan oso, bueno, maila apalean aritu delako, ez dakigu zer lan eginda eta joan diren, gaur, iruditzen zait, ea nola bukatzen duen, lehenbiziko estropaderdi oso onari dela egin. Entrenatzailea ezagutzen dugu eta badakigu lana egingo zutela, asko gainera. Baina beste guztiek ere bai. Hau goren maila delako. Bai, ona... Hemen ez dago opariri. Lanik egin gabe etortzen dena, bera nabarmentzen da. Lotxagarri geratzen baita. Kae ligako 5-6 ontzi puntero hietan ere, ez dago oparirik. Ikusten ari gara orain, San Pedro nola berpiztu den eta nola irabazi dituen. Bi estropada jarraian lehenengo biak plentziako arkotek, hori ez da kasualitate bat. Eta landutako trenerioak ikusten dira eta... Lanaren fruitua da hori. Tartea botzen, Arrituta nago ikusita ondaru orain 15 segundura dut Zierbenak eta kabo 19 da. Orain txari dira puskatzen. Txandako biolarrak estropada. Patroia makurtuta, horra izia dabilen seinale. Eta urak nazian txan, Urak nazian txan. Bueno, beste lehia badago, atzean, ondarru eta kaboren artean. Momentuz 2 segundu bizkorrago doaz bizkaitarrak. Hemen da. Getariaren erreferentzia hor duzue. 15 eta 28, ea kabo nola pasatzen deno. Gero etortzeko, lehenbiziko txandaren baldintzak hobeak, Takara! Niko! Nik uste dut, kabo eta Getarian parean badira, hemen goran, Getariak, aurretik izan daiteke. Hortxe, 15 eta 29. Baitzait, iruditzen bigarren txandak, igotzeko baldintza hobeak dituenik. Getariak baino bat gehiago. Baina, hau, kabo da. Kabo momentu honetan, Zierbena baino, 21 segundo gehiago erabiltzen ari da. Zugarrizko erakustaldia ematen ari dira, txanda honetan, Zierbena eta Bermeo, Bermeo ondo, eta Zierbena ikain baita. Mikel, eta joan daneko 8 minutuan, abiadura berean, Jota, estropalariak, eta ezin, postar diren bateko abantaila atera. Bai, baina burruka horrek, behar bada, mesede biei. Haien buruai gehiago eskatu, aurkariak urruti geratu dira. Nenda antiguako ama. Eta 8. 15 eta 28, segundutxo bat, kabo da Cruzi. Ze posa, Ibon, hainbeste sale ikuste hori buruan eta... Garaia genuen. Tokia egia esan ikusteko modukoa dago, orain Bilbo orain hemen paseatzeko eta ingurua hora garria daude. Nahikoa zubi ere bai. Bai, horixe. 3 segundo, Zierbenak Urdaibeiri 3. Ea maniobra. Hemen dator Bou Bizkaia. Ojetari abisua. Esan dezagun bide batez, Bou Bizkaia berria dela. Baineru berria. Ontzia bera, bai jauna. 15 eta 10. Dudarik gabe, orain arteko denborarik onena, baina laizter etorriko da Zierbena, eta Zierbenak traineru bateko errenta du, Gine batez, 4 segundu ere bai. Lehenbiziko luzean hori, segin dio Berme hori. Batez ere, beheko 2 minutuetan, deustu inguruko zuzengune horretan, eman dio egurra edo pare bat segundu atera dizkio. ¡No corto! ¡Largo, vamos! Lazkano, entzuten dugu azpitik. Ez moztutzeko eginez. Paborrari luze. ¡Prepara, Raúl! Egira, Paborrek, segi. Nola segitzen duten Paborrek,
Amabost, 0-5. 5 segundu nahi behiri. Gaurko egunarekin, Mikel? Gozatzen ari dira hauek, Eta kontatu egin ditut, Baborranketik Palazuelos eta Mazatortzan Montenegro. 3 pala utzi dute arraun egitea, garai baten gehiago gustatzen. Ez dago, justo paliza libratzeko. Bestela ontziak abiadura galtzen baitu. Baina handiko arraunlaria daude hor. Baina, Bo Bizkaian ere bai. Bai. Eta gero, hor eskotxana falta zaigu, joan zen urteko lau askarrena. Bueno, joan zen urteko lau askarrena, eta txapelduna Santurtzi izan zen, eta urteko Santurtzi. Eta joan zen urtekoa oso ezberdina dira. Eta ez dakiguna, inoiz ez dakigun moduan, bandera ze txandatan dagoen, Argi dago. Haizeak bere horretan segitzen badu, uste dut bigarrena hobea izan daitekela. Ura bere hasia baita. Hemen dator Kabo eta Ondarroaren arteko lehian, begira orain, 2 segundu. Kabo da Cruzen mesedetarako. 3 ere joan da diferentzia. Galiziarrak aurretik dira. Begira datu orokorra. Zierbenak, berme hori 4, eta 24, orain parekatuta Ondarroa eta Kabo. Nondi datoz? Lehen bezain erditik ez, Bazterretik ere ez, baina lehen bezain erditik ez. Azkeneko 25 paladatan Kabo. Ahora, 20 últimas. Azkeneko 20ak. 2 vamos. 1, 2 vamos. 3 vamos. 53 paladan dagoeneko, Kabo. 5 vamos. 6 aprieta. Hemen da azken txampan. Boiroko talde gorria. No me sigue. Getariako 36. 2 más. Ez zait iruditzen, hobetuko duenik. Ez. Gutxi gaitik, baina ez. 27. Getariarren atzetik. Bideo finixarekin zuzenduko dute, baina ematen du badagoela tarte bat segundutik gorakoa. Bideo finixarekin aldatzeko ondigia. Ondarroa. Azkeneko gora eta hau larri naga alegia. Erne, Zierbenak 5 Urdaibain. Kabo 25era, Ondarroa 27. Estropada puntu. Ea Ondarrutar, hor da Antiguako ama. Iñaki Errazi entrenatzailea, 4. tostan. Ezkar Zabalena duena. Azkeneko ama. Getariaren atzetik, Getaria eta Kaboren atzetik. Bai Ondarroa. Zierben egiten ari den estropada, bandera irabazeko modikoa da. Kaikuren atzetik ere bai. Getaria, Kabo, Kaiku, Ondarroa, Ares, Lekitxarra. Eta horiek tanak 7 segundotan. Hala izaten da, Ibon. Erlojupeko estropadetan diferentzia txikiagoak izaten. Eta uztailean, nire ustez, areta gehiago. Gero zabaltzen da abaniko hori, tarte horiek. 7 igo da Zierbenaren aldeko diferentzia. Hemen dator Bo Bizkaia. Hor da Bermeo, bai! 19 eta 58. Noski, horrein arteko denborarik onena da, begira nola amaitu duten, mutilek, lehertuta, Zira Martínez, dena ustuta taldea. 53 palada minutuko Hemen Morales gainezka ziztu bizian Zierbenakoa. Haze gurra sartzen ari dira. Hor dator. Begira, Adrián González muturkea, kontrankean. Bai. Bada hor Espainetan bitxa eta parra. Hori da hori. Bere burua astintzea. Hemen da Zierbena, jaun Andreok. Enborarik onena orain arte. Bai Zierbena! 19
Ikaragarrizko estropada egin dute. Langa oso goian jarri du. Oso goian jarri duen. 9:50, behin-behineko zeldenean. Zierben aurretik, 9:51 zuzendu dute orain bideo finitzarekin. Urdaibei 7 segundora, Getaria 25-era, bikain Getaria, momentuz 5 klub utzi ditu atzetik. Gero Kabo, Kaiku, Ondarroa, Ares eta Lekitxarra iragarkiak eta berehala Ohorezko txandan Donostiarra Orio, Hondarribia eta Santurtzi. Agur bero bat, Bilbotik Euskal Telebistaren ikusentzunez areten guztioi. Bi txanda jokatu dira, Bilboko 13. bandera dugu jokoan. Ohorezko txandaren atarian Zierbenarentzat denborarik onena. 9:51. Urdaibei 7, 25 segundora Getaria, gero Kabo, Kaiku, Ondarroa, Ares eta Lekitxarra. Eta garailekin da Sara Gandara lankide. Hankeko estriborretik Davien Marcos Gonzálezekin nago, zorionak. Muchas gracias. Bueno, tú nos contarás qué sensaciones tenéis tras esta regata y sobre todo con el tiempo que habéis conseguido. Bueno, sabemos que la ría siempre es una regata dura, pero dentro de lo que cabe, de la dureza que conlleva estar en la ría, hemos regado muy económico y sin gastar más o menos hasta los últimos largos, y ha sido una regata bastante económica, así, dentro de la dureza que conlleva la ría. Sí, porque hoy, con las condiciones en las que habéis remado, ¿qué era lo que teníais que hacer para sacar el mayor rendimiento a vuestro bote? Bueno, lo primero que hemos hecho es, en los largos, el primer y el tercer largo hemos ido pegados al medio, y luego los largos de vuelta hemos ido más pegados al muro, a la costa, pero bueno, eso es cosa de los patrones. Mi trabajo es meter y sacar la pala, así que mi trabajo está hecho. ¿Estáis contentos, supongo, con este inicio de temporada? De momento falta la última tanda, evidentemente, pero bueno, con vuestro trabajo, ¿no? Sí, estoy muy contentos, hemos trabajado bien durante todo el invierno y sobre todo estas últimas semanas, este último mes, así que bastante contentos. ¿Cómo has visto a los rivales, sobre todo a los tuyos de tu tanda? Bueno, al final de la ría, pues como es contrarreloj, no tienes una referencia buena, más o menos por los tiempos, pero sé que aunque igual no han empezado bien o la diferencia sea de 7 segundos, va a ser una temporada dura y que hay muchos rivales fuertes. Estamos iniciando temporada, lo acabas de decir. ¿Qué objetivos tiene Zierben? Bueno, sobre todo estar en la tanda de honor y si se puede pelear con la liga, que ese es el principal objetivo, es pelearla. Eskerrik asko, zorionak, y a ver qué pasa. Muchas gracias. Bueno, hitzak ondo neurtuz, Baina nahiko esan du. Nahiko esan du. Alegia, etorri direla estriborko baztarrari helduz eta erditik joan. Berak esan digu. Horrek esan nahi du. Bueno, baura dagoeneko hemen beran ziratzen du. Ea orain ze jokabidea dagoen ohorezko txanda honetan. Lehenengoz Donostiarrak, lanerako pronto. Hauek ere aurre denboraldian eta sentsazio oso onak utzi dituzte. Norma Katzaga prestatzaile, Arkaiz Diaz patroi lanetan. 20 segundu dio epaile. Nobedade batzuk bai, Mikel? Bai. Gutxi honetan, Baborren esate bateako, Igor Frantzez, Joanes Valentziaga, Azkoitiarra, hori da. eta Xabat Olaetxea, ondarrutarrez. Estriborren. Eta gero bestea, Urtubia Estriborrenketik. Lehen urtean ibilizun bi bandetatik. Horrelako abilezia duten kirolariek izugarrizko balioa dute entrenatzaileentzat. Margen handi ematen baitiete. Bi bandetatik ondo moldatzea gaur egun gauza handia da. Ez dira asko, 59 paladan, Donostiarra. Bueno, ekin diote, eta hemen Orion. Orion Jon Salsamendi prestatzaile, baina zigorra badu, eta horregaitik hiri ondo agertzen da hor ofizialki entrenatzaile bezala. Nobedade nagusia, Nando Rua, Ababorretik hor kontrakea. Estriborrean behar bada, Manrik, Xavier Manrik. Baita ere, Urte batzutan arrana. garai batean ibilitakoa eta buelta. Ea ba. Eta bestetik patroia. Txegoien, Ander, Santerrotik. Eta Arostegi, ordezko entostan gaur. Eta Lekeition estropa irabazita, Orio konetik ere erakutsi du, aurre denboraldia. Bai. Hor da ba hori. Erditik. Orio bezala, Donostiarra. Erritmoa.
44 paladan Orio. Aurten bestea beste, eta Salsamendik izan du, Jon Salsamendik kuadrilla motza 16 mutilekin, behar izan denean, Alba da, behontzitik. Joko duela. Behontziak ere asko du jokoan, baliari eusteko. Eta hemen Hondarribia. Hondarribian behar bada aipagarriena, Ababorren ez dagoela nobedaderik eta Istriborren bai, Ondikola, hor espaldan, eta fitxaketa Etxaniz. Hori da, pasaren urtean, etorrita. hori da, Santurtzin Istriborren espaldan, egiten zen mutila. Semaforo aldatu da, eta hasi dira Hondarribikoa. Gama Guadalupekoa. Bueno, 28 paladan. Pasaden urteko Bizkarrezurrari heltzen dion taldea. Bueno, hor dira, Urabe, Zagartzatu, Aldai, Redondo, Dikendialtza, eta abar, Txebeste, Egiazu. Bueno, eta hemen aldaketak eginda, Sotera, Santurtziko Arraun Elkartea, prestatzaile eta gaur ontzi erdian, Mikel Portularume Pahorra, eta Istriborren, begira, Oskar Biudez bera ere, hasieratik kokatu du gaur, Esteban, beste nolabait ibilbide bikaina izan duen arraunlaria. Alexander, Castroko semea. Patroia ere bai, nobedadea, Mikel, gaur, Eneko González, Arrobikoa. Arrobikoa, bai. Orentxe. Hortxe doa. Eraberritua Goitibera taldea. Lehenbiziko esperientzia, entrenatzaile moduan, Mikel Portularrume Pahorrarentzat. Erronka itzugarria. Bai. Burua uste harrigarriak neguan, taldea fitxatzeko, mutilak karri eta osatzeko behar bezalako kuadrilla bat, gora bera hundiak besteak beste, klubak hiru arazoak dituelako, ez? Eta, bueno, hor da uretan, ea orain nolako maila ematen dute. Pentsa, datua, pasaden urtean, Kontxako bigarren estropada jokatu eta irabazi zuen 14kotik, mutil bakarra dago aurten taldean, Andoni Gartzia. Gainerako guztiek Santurtzutu dute. Hori da. Eta bajak 16. Eta ekarritakoak beste horren beste. Beste 16. Beraz, eraberritua Goitibera talde. Hemen da Hondarribia. ¡Remata, vamos! ¡Vente, pro, insiribe! Nik orain uste dut, hirugarren txanda kontzia hauek peran zaskarrago joango direla. Hondarribia. Hemen 5 aldiz nagusitu dira berdeak. Eremuko marka ere haiena da, 19 eta 20. Une honetan, Orio Donostiarra eta Hondarribi segundo batean, Santurtzi bi galduta. Bai, baina referentzia Orioren aldekoa da, Oriok Donostiarari eta Hondarribiri bat, Santurtziri bi. Zierbena baino, denbora dezente hobea. Joaten bai. Joan etorria bai, baldintzak dira, Ea ba. Bai. Ba, 8 segundo. 4 eta 47. Ea bueltako luzea. Orain zaila erabakia, entrenatzen izan ezkero, nondik etorri Istriborretik, erdiagotik, espaita berdina toki batetik joan, edo 2 metro Baborrera edo Istriborrera joan, erabat ezberdina. Hori, ibai batean ibili den edo nor badaki. No te caigas. Hor da Orio. Santurtzi bai galtzen, Mikel. Baina Santurtzik aurkariak ez ditu txanda honetakoak. Santurtziren aurkariak beste txandakoak. Aurreko lehen txandan aritu direnak izango dira denboraldian zehar. 35 palaterdi Orio. Txegoien. Orio eta Hondarribia parean, Donostiarra segundu batera, Aritz Bizarralde. Santurtzi Laura. Donostiarrak trabesten denean, pa! 4 eta 47. Donostiarraren denbora. Desente eutxidio aurrekalariak, altxerrik, erdirantz ateratzeko nire ustez. Erdira. Oriok aurten, abiadura punta nik uste dute tarteka baino gehiotan, ona eta oso azkar da bilena, eusten askotan, hori modu ekonomiko baten eramaten. Hori du erronketako. Azpiko berriz, agun herriz.
Hau, amun berriz da, bai. Noskero badakigu. Gaur gainera behin da, ederra, egin da saldu zaigu, indartxu. Garbi entzuten. Bai. Eta aurrekalari urko, redondo. Ea, 57, Donostiarrak eta Oriok. Eman dio abisua. Hori, zabaletik. Hau eta 59. Hau eta 59 Hondarribirentzat. Oriok eta Donostiarrak 2 segundu gutxian. Eta Oriok eta Donostiarrak zierbenari 8 luze bakar batean. Zergatik urak arantz tiratzen duelako. Beherantz, orain, alde izan duten hori, orain kontra izango dira. Haize kapritxosoa eser egingo duen, hori ez dakigu. Hor behintzat geldirik. Eta hemen dator Santurtzi. Itxasoko ama arraun elkartea, hemen da. Sotera trainerua, alegin bizia. Burua hotz mantendu behar dute. Haien estropada egitera joan eta konparaketak besteekin gero. Hor da Santurtzi. Lau eta 57. Inigo Pelaio, aurrekalari moduan. Bueno, momentuz, Santurtzi, Sailkapeneko 6. tokian kokatu da, baina lan erditan bigarren ziabogan izango dugu erreferentzi jatorrago. Txandako aurkarien artean orain, Donostiarra da bizkorren doan. Hori 2 segundo, Hondarribiari 3-4, eta atzera xeago, Santurtzi, etxa daiteke, bueno, GPS-ak markatzen diguna ez da egokia, beraz numeroa sendotzen denean, emango dizuegu datua. Donostiarra 37 paladan, Orio 26 paladan. 12 segundu, Donostiarra eta Santurtzirena. Orain txabantailarik handina Donostiarraren zate. 2-3 segundo, hortxe dabil, Oriorekiko, 3-4 Hondarribiarekin. Castron San Pedro gira, zionen du? Zemore batzuk. Bueno, 20 paladan, Donostiarra, ziabogan da. Hauek estribo horretik, estribo horretik datoz, Bai, oso estribo horretik Hondarribia. Hori 3, Laura Hondarribia, 13 Santurtzi. Eta kronoa eman zierbenak 9 eta 58. 9 eta 58. Banderako denboratan. Azpitik. Bai, ba. 9 eta 54. Ara, kateatu, Mikel, kateatu. Kateatu. Eta baliza eraman, eta libratu ezin. Ene. Eta baliza. Ea marinelak bizkor. Baliza ez da errekuperatuko. Dena mugitu da. Perez igual. Baina azpikoa ere eraman egin dute. Azpikoa eraman egin dute. Eta hoan, beste arazo bat hemen, eraman dute beherantz eta beste bazterrerantz. Eraman dute, nola baitizateko, udaletxeko alderdirantz. Bueno, aruntza baino pekatu handiagoa bestea. Zenbat mugitu dute da. Ba, esaten du, kero libratzeko, bazterra libratzeko. Ulertzen dut. Ea etxe goienek zer egiten duen orain. Emango zioten abisua, pixka bat zabalduta ekiteko. 9 eta 54. Begira. Orain aurrekalariek eta egoera berria. Oso zabalaterako da trenerua. Mantendu inbehar hor. Ondo. Bueno, hortxe. Zer den, 9 eta 56. Kontu izan gainera. Gero, galera azaldu dela Donostiarrarena jarraia. Non eta zerekin, arraunaren palarekin. Arrauna uste dut, Uste dut arraunaren, hendik alberdiren arraunaren palarekin iruditu egin zait. Berriro ikusi beharko genuke. Bai, pala, begira, pala libratu ezinik.
Bueno, Pala gertatu egiten libratu dira. ezinik. Palak gora, eta taborta ezin kaelatik bera etorri. Aurten bigarren aldia da Bai, ikusten dugula. bai. Zera Kae ligan ikusi genuen. Eta orain... Orain Hondarribia dato. Bai, hauek emotzago eta Santurtzik ere, bai. Hori zen bat zuen, 56. Hondarribitarrak ere... Hortzi eta 58. Bueno, gora bera. Une honetan, Mikel, Orio estropada buruan, 3 Hondarribiari eta 4 Donostiarrari. Eta bere gerra egiten atzetik Santurtzi. Santurtziarra. Horra, Babarreto Zampa horra. Atzean Babarretik, Markele Lortza. Txeko bat, aurrekalaria Moran da. Intxospe kontrankean. Moran aurrekalaria, Mikel? Bai. Endos hacia Boba. Ea ba. Oriok 3 Donostiarrari, 4 Hondarribiri, 13 Santurtzeri. Ia Santurtziren denbora, kronoa. Asko utziko ditu atzetik, Bakarren batzuk utziko ditu atzetik, 10-0-0. Kaikuren denbora eta Hondarruren denbora. 10-0-0. Une honetan bat bilo. Zazpigarren tokira. Bueno. Beste bi luze falta. Bueno, badirudi, bandera txanda hontan dagoela, behintzen. Bai. Oriok 3 Donostiarrari, Hondarribiari 4. Eta Santurtziri 14. Santurtzik txandako oilarra hauekin. Joan etorria egin eta gero 14 segundu galtzea, haientzat oso datu ona da. Oso datu ona. Oso ona. Eta hemen balizaren kontu alde batera utzita, esan nahi du, gorantz oso ongi etorri dela, Bai. Eta buelta asko eman da gero, Paorrak, nolabait bere indar guzti hori, patio sorta hori, hor sartu du. Txila Biudez, Esteban, Bera... Ongi ari zaio ateratzen. Momentuz, bai. Eta izu, une honetan Orio estropadaren buruan, 3-4 segundo, Hondarribia eta Donostiarrari. Eta honezkero horren jakitun izango dira, Noski. Etxegoien eta konpainia. Ea ba. Detaile Maniobra egitera doa Donostia. Mikel, detaile denak zaindu behar direla eta sorte txarra ere bada, Hor trabatu, arraunaren palagora eta taborta bera, eta taborta karelarekin tope egiten da ezin libratu. Eta Alberdi bera joan da, hor txetitarea bezala, eta atera du. Bai, baina segundu ederra joan dira kareletik, Eta zen erdi bat igual, bai. Baina asko, bai. 14 eta 53. 14 eta 53 Donostiarrarentzat. Ea ba. Zierbena begira, 12 gero burriztuko da hori, baina eta guztiz ere, tarte handia da. Beitu Orio, 5? 5 hori da. Hondarribiri, ibilbide bera egin dutelako Donostiarra alde batera uzten ari naiz. Donostiarra bira, Donostiarra bira. Galdu duena galduta gero, hortxe borrokan. Bai. Oriok, 47, 57 Donostiarrak ziabogan. Trabesten denean, gera dezagutu. Oso zabaletik begira nola datorren, propio Etxegoien. Oraintxe. Hortxe da hori. 3 segundo. 14 eta 52. Ez dira txarrak. 3 segundoak. Orain Donostiarrarekiko abantaila bat. Orio, badakiela Donostiarrak ze bide egingo duen. Segundo batean dira, Hemen Hondarribia. Gogoratu, Hondarribia
bandera honetan erregea dela. 5 garaipen, Urdaibaik 3, Oriok 2, Kastrok bat eta Kaikuk beste bat. Orain Oriok bat, Donostiarrari 6 Hondarribiri, 19 Santurtziri. Berdintasuna izango dugu lapukera arte. Bai. Ja Hondarribiak. Ez da bakarrik irabaztea, horrek asko balio du noski, puntuak jasotzea, baina urrengo egunerako txandak, gorputzaldia, psikologikoki horre duen indarra, eta ikustea norbera nor dagoen besteekiko, kontrarioekiko. Hondarribi 6 segundura. Beraz, 3. ziaboako datu sorta egoki hause da, 14 eta 52 Oriok, 53 bat gehiago Donostiarrak, Hondarribiak 6-ra, 4. Zierbena 13-ra. Egia orain, 3 segundo berriro, Orio eta Donostiarraren artean. Ea zer erabaki hartzen duen, nik uste dut orain, etorriko direla. Diferentzia gora, Orioren alde, 3 segundo. Ikusten den pantaloniri berria da. Hor bakarren bat, hor zubipean entzun dut bandera eginez. Bai. Hondarribiak segundu askotxo galdu ditu, 8 bederatzira. Ea Santurtzi. Hemen dator Santurtzi. Estropadari egiten, Santurtzi. Esan nahi nuke, txanda honetako azkarrenarekiko, Oriorekiko, 20 segundo galduta. Ondo. 15 eta 12. Eskorentzat ustekabe oso posgarria. Kapa horra ikusten duan bakoitzan begira, ez da isildu ere egiten. 4 segundo, orain Orioren aldu. Bandera ez dute urruti, Ez. Pasaren urtean ez zuela eraman. Ez. Aurten lehenbizikotik eraman dezake. Orio. Erritmoa. 2, 3, 37 palat erdian. Estriborreko bazterrean, Estriborreko bazterrean. Ventaja polita da, ontzi bat. Hondarribi 9 segundura. Santurtzi 22-ra. Donostiarrak sarritu du erritmoa. Bai, abe gora eta gora, nabarmen. Hemen da Donostiarra. Begira biankekoa, atzera begira. 52 paladan Donostiarra. Hemen Orio. Begira, arraunen angeluak. Berdin. Eusten ari da Orio. Errenta ongi mantentzen ari da. Bai. 4 segundo. Bai. Uste lortuko dutela, Baitanik ere. Zierbenari zenbat. 6 segundo. Donostiarra. 19 eta 56, Zierbenari 5. 19 eta 56 Donostiarraren denbora. Orio gorain ere bai, eta goneko gora eta gora. 41 palat erdian. Azketik altxerrik azten, 3 altxerritar bat dira hor. Bianaia ere bai, 3 ranketik, 5. tostan. Loritzanketik Nando Rua 2. tostan. Karazo, agina, aldapean 6. Garaipena hortxe dute Oriotarre. Donostiarrena, bai, hobetuko dute, orain arteko denak txikituko dituzte. Bai. Hemen dator Orio. Oriorentzat. Bai, 19 eta 52, denborariko onena. 19 eta 52, 3 segundu jandizkio Donostiarrari. 19 eta 52, Hondarribia 9 segunduko atzerapenarekin doa, 8-9, Santurtzi 26-ra, Bilboko 13. bandera, Oriotarrentzat izango da. 2 dituzte irabaziak orain artean, gaurkoa 3. izango da.
Hemen Hondarribia. Hauek ere gora ba. Eta lau paladan, hauen erreferentzia zierbana. Noski. Bat aurretik ez, bat atzetik dira, une honetan. Hau bere dute. Eta 51. Hainbeste palada altxatuz bukeran azkeneko urtetan eta euren ezaugarrietako bada. Hemen da Ama Guadalupekoa. Bandera hori ora joango da, Mikel? Bai. Hondarribia. Sailkapeneko, hirugarren tokian kokatu da Zierbenaren aurretik 1950, Zierbenak 1951koa markatu du, eta Oriorentzat bandera, bigarren Donostiarra, hirugarren Hondarribia, laugarren Zierbena, ea Santurtzi non kokatzen den, horixe falta zaigu. Estriburreko bazterretik. Egungo txapelduna da Santurtzi, eta oso estropada serioa egiten ari dira gaurko honetan. Gaur, iruditzen zait, Arrumepa horrak hau asko, txilduko dituela. Zenbat ditze egin den, txandakidekin, galtzen ari den denborari erreparatuta bakarrik ari naiz, Hori da daturik garrantzitsuena. Zu batean, Garaiarekin zenbat galduko dute. Hori da gako. minutu erdi pasatxo. 43 pala eskasean. Azken txampan, Santurtzi. Oraintxe 10 segundo. Bandera Oriorentzat esan dugu, garaipen handia Oriotarrentzat. 6. lekura, Santurtzi. 6. lekura, Bai, Sotera, sailkapeneko. Amaian, ze datu jartzen diguten. Getariak 26koa markatu du. Ematen du zorroztu dutela eta aurretik garbi 22. Santurtzi 6. 22. Eta Oriotarrak begira elkar bezarkatzen. Garaipen harrigarria. Estropada bikaina egin eta gero. Oriok 19, 42 eta 20. Salsamendik prestatutako taldea nagusi. Donostiarra bigarren, 3 segundura, Hondarribia, 7 hirugarren, 4 Zierbena. 4 hauek bihar orezko txandan. Bihar bigarren txandan, Urdaibai, Santurtzi, Getaria eta Cabo da Cruz. Eta lehenengo txandan bihar, Kaiku, Ondarroa, Ares eta Lekitxarra izango ditugu. Donostiarrek zer pentsatuko dute? Baizandako gorabera hori gertatu izan espalitz, bandera haien eskutara joango zela, seguruenik. Eta horri heldu behar diote, baina estropadetan gauza gertatu egiten dira, eta ara, Oriok esate baterako jakin izan du, hori baliatzen, eta bera aukera etorri denean, hori da. Hartu eta arrainatxera. Eta estropadak irabazten dira, aurrena arraunean ondo egiten delako, arraunean ongi eta azkar egin gabe, ez dago estropadarik irabazten. Hemen ditugu Oriotarrak, eta garaipen izugarria lortu dute. Etxegoienen lehenbiziko estropada Oriorekin, teka helikan, bandera, baita arruaren zatere jokatzen dute lehenbizikoa, eta danba. Eta banderarik irabazi gabe ziren Oriorekin, Mikel Lizarralde, Jon Karazo, oie pai, seguru, eta zalantza dut, beste altxerrirekin, Jon Lizarralderekin. Sinistekoa da, hemen ikusi duguna, goraberak, txanda batetik bestera, hori beti gertatzen da, baina gaur azpimarratu behar da, diferentzi nabarmenak izan direla, txanda batetik bestera. Korronte aldaketak, eta abar. Eta hau patroien zelkapena, Etxegoienentzat 12 puntu. CaixaBank sarian beraz, bera kokatu da hor, hemendik aurrera gogoratu, maniobretako denbora kontutan hartuko direla, eta azken luzean egindako lana ere bai. Beraz, horren ostean, Etxegoienek 12 puntu, Lazkanok 11, Unas Eizagirre, 3. Zaragandara protagonistekin dugu noski Oriotarrekin aurrera. Joritz Etxeberriarekin hau zoriona. Eskerrik asko. Bueno, ze ona dan, ez? Denboraldiari horrela hastea bandera batekin.
Bai, egia esan intentzio horrekin etorri gara, ez, genekin kontraio gogorra genitula, eta estropa oso gogorra izango zala, baina denba guztien referentzi gona zian, parian, aurretik hortxe, eta ondo arraunkera onartu dugu hasieratik eta bukaeran iraztea lortu. Zuk uste duzu hirugarren txanda honek baldintza hobeagoak izan dituela, edo desberdinak seguro ez da? Desberdinak izango zian, baina, bueno, galdutakoan aitzeki jartzea etzai gustatzen da, irabazitakoan ez du jarriko. Ze espero zenuten denboraldi hasiera honetan? Orion urtero naizta gora bera batzuk izan irabazteko borrokan eotia izatea asmoa, eta banderan bila jutia, eta estropaz estropa jungo geha, aldanetan irabazten, da gero ikusiko dugu bukaeran. Zerbaitek atentzioa eman diozu gaurko estropadean? Egia esan barruntzua zela asko etzean teatzen ez, eta gu denbora guztin oso konstante guazen, da hori esan dizutenaren, referentzio nahi danean, azkenian onda guantzazezu eta guztua. Zei gozatzera, bandera gertutik ikutzeraz. Bihar beste bakau, baina pixkat ospatuko dugu hor. Eskerrik asko. Bai, zuei. Zorionak, hori jotarrei, hori garaipena, hori gaurkoa, bat heldu direnentzat, ezta? Eta gazteentzat, eta horrek asko balio du. Eta veteranoentzat ere. Hortxe ikusten dut Jon Iriondo pentsa, Andorrua bera, arruti aldape, hor den guzti entzat, Mikel. Salsamendi bera ere, ze posa. Pasa den urtean hortxe ibili zen, bi aldiz behintzat, segundo baten zentezimagatik ez zuten lortu, eta ara, lehenbizikoan nola etorri den aurten. Hori horentzat garaipena 19 eta 42, Laster protagonista gehiago, baina azken minutu hori ikusiko dugu hori jotaren aleginarekin, berehala joango dira eta saria jasotzera. Dana beraren. Alegin handia hori jotarrena eta sariare bai. Begiak itxitare sufritzen, baina saria hor dator gero. Eta Mikel ezin ahaztu daiteke zer gertatu zaion Donostiarrari, baina hartuta esate bateko erreferentziak Orio eta Hondarribiarekin hartuko du. Txanda bera, baldintza berak, rekorrido bera, azkenean uste dut izan direla, 8 segundo, eskaz 7 segundo, luze, hortik gaur azkarri bilibila, eta hortik bandera. Bueno, hemen garaile jarraitzen duena, Nandorrua da. Jaltzen urtean dena irabazi zatutzinekin, erretiratuko zelakoan, eta gero salsamendiren deia jaso, bere ametsa hau zala, hori horrekin iniz burutik pasa ere ez, jarruteko aukera izango zuenik eta begiz. Bai, Etxegoien entzat, San Pedro utzi, ona etorri, horiko arraun luze hartzea zer den, pasaren urtean Ugaitz, izan genuen aurretik Gorkaran berri, eta egia esan, holako denboraldiari eta ibilbideari horrela egitea, ez dago modu hobeagorik. Ez da zerra izan. Mikel Etxegoien, lideraren elastikoa, berarentzat. Patrorik onenaren zailkapenean, lehen tokian da baita ere Etxegoien. 12 puntu, Lazkano Zierbenakoak 11, Izagirre Getariarrak 10 eta Kaboko Duartek 9. Eta orain bandera! Oriorentzat, Alkate jaunak, Aburto jaunak emango dio bandera. Hirugarrena hemen. Miguel. Bai, Oriok 3. du, Palmaresean Hondarribiak 5, Urdaibaik 3, Oriok gaurkoarekin 3. Bat, Castro eta beste bat, Kaiki. Zerzaitzi, beste veterano bat, arazo asko pasai ditu hor,
pasaren urtean eta Gerriko Minez eta Ebilika. Hor da banderarekin! Ander Etxegoien! Zorionak Orillotarrei! Izan beharko dugu, inork ez dezala gaizki ulertu, baina uste gabean datorrenean, oraindik posa handiago izaten dela, Simon, eta haiek etorri dira, garaipenaren bila, beti arrantzara. Lekeition ere lortu zuten, irabaztea, baina guak denboraldi aurrekoa zen, prestaketa eguna, bakoitza bere lan karga ezberdinekin. Lekeition laukale itxasoa, gaur erlojupekoan, eta meritu handikoa da gaurko. Izugarria. Eta tamalgarria, eta pena horrekin joango dira etxera, Donostiarrei gertaturikoa. Mikel, eta bestea beste, esango dut, Etxegoienen alde, eta Aritz Lizarralderen alde, momentu batean, improvisatu behar izan dute, gero Hondarribiak eta Soterak ere bai. Baina, haiek baliza mugitu ikusi dute, lehenago, baborrerago, jakin egin behar da, egoera hori, kudeatzen ere. Noski metro gutxiago dira, baina baliza beste leku batean dago, eta hor, eta bete-betean asmatu dute. Orain Orillotarrak. Bueno, genuen gogoa, Euskotren eta Euskolabe Ligak martxan ikusteko berriz ere, eta bikaina izan da gaurko ikuskizuna. Gora Arraunak! Zorionak! Orillotarrei! Garaipen izugarria gaurko honetan, Ibai Zabaleko uretan. Bilboko 13. bandera irabazi dute, eta lidertzan ekingo diote, bihar Donostian jokatuko den Fabrika banderari. Emakume eta gizonentzat, 11 bat eginda han izango gara, eta 20 gutxiagotan hasiko dira estropadak. Itxaso zabalean, erabat ezberdina, 4 luze eta 3 ziabogatara, baina kontxan, eta, bueno... Iragarpenak ez dira txarrak, biharko metro erdia eta ize handiegirik ez, baina esango nuke, liga osoan eta azkeneko denboraldietan, denbora tarte handienak zabaltzen diren, eremua horixe dela, biharko hori. Hortxe Orillotarrak, zaleak agurtzen, garaipen ederra lortu eta gero. Eta gogoratu biharko egunari begira, nola geratuko diren txanda. Orio, Donostiarra, Hondarribia eta Zierbena, ohorezko txandan. Bermeo txandatik kanpoa, askorentzat favoriton nagusiak, beira. Bigarren txandan arituko dira, Urdaibai, Santurtzi, Getaria eta Kabo. Santurtzi eta Getariaren zat, albiste izugarri ona, Bermeotarrentzat ez. Eta Kabo, 8. ezatzen joan zen urtean da urten ere hortik abiatuko da. Eta lehenengo txandan, gaurko 4 apalenak. Kaiku, Ondarroa, Ares eta Lekitxarra. Eta Kaiku ikuste dute sentsazio hobexeagoak izango dituela gaurko ekitaldiaren ostean. Eta, bueno, ea, Ares, Lekitxarra, itxasoan nola moldatzen diren dian, errebantxa askar etorriko da hauentzat, eta hori du liga honek, laun batetik igandera aukera, ida batean etortzen dela. Eta zer nahi zailkapena, Mikel, askorentzat gaur favorito nagusia, Bermeo zen irabazteko. 12. lekurako, Santurtzi, bat 5. eta bestea 6. Datu horrek, dagoen berdintasunaren berri nik uste dut, ezin hobeto ematen duela. Hori alde batetik, eta bestetik, gaurko honetan, txanden artean, diferentziak izan direla, naturak ekarritakoak kontuan. Nabarmenak. Ez da erreza botela esterrean horiek interpretatzea, iruditzen zaita izia nahiko egonkor egon dela, baina itxasgora 7 erdietarako, 7 eta 29 minutotarako aurrik usten genuen, eta nahi iruditzen zait, urak uste baino lehenago buelta eman duela. Bueno, azken protagonista bat orain Zara Gandararen eskutik, Jon Iriondo, aurrera! Hori da, gaur entrenatzailea Raulari eta denetariko lanak, ez da, zorionak. Eskerrik asko. Ondo? Ondo, egia esan oso guztua, estropa oso gogorra junda. Hasieratik, denbora honak markatu digue, baina ikusi dugu bai, Donosti zerbait aurretikan zijoala, baina haitu dugu bai, ziagoan katiatu indala, ez? Orduan, hori esan digunen, bizkateko eratorria bai, egia esan, oso gogor bukatu dugu estropa.
Bueno, gaur esandako entrenatzaile lanak egitea ere tokatu zaizu, ezta? Salsamendiri agur, bero bat bidaliko diogo mendik, baina zigortuta dago, Bai, zigortuta dago, baina bueno, beroketan beti hor gainean egon da, bizikletakin aurre atatzea, bai, zigortuta dago, animo bat hemendikan, baina bueno, beragatik izan da hau dana, mutilak lana mutila indeu, baina bueno, salsamendik, ikusi da, urte guztian, kriston lana indula, eta bueno, azkenen, estropa oso on atera da. Jon, gaur bandera eskuratu oso, espero zenuten? A ber, esperantza beti dakau, esperantza, baina bueno, ikuste egin duen oso zaila esala, ez? Bermeo bat, Hondarribia bat, Donosti, Zierbena, ekipo oso potente daude. Genekin, entrenantzen oso guztua gebiltzala, baina bueno, azkenen gure aldea sortatu da dana. Egin beharreko galdera, helburuak, denboraldi hontarako. Bueno, helburua urte guzti izan deuna, ez? Tanda, gorezko txandan sartzia, eta banderen pelean egotia. Eta bueno, lortu deuia urreneko helburua, eta bueno, libertza nik uste ja hitz botolo diala, gu estropa jongo gea eta ikusiko dugu. Gozatu, zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuri. Zorionak, Jon Iriondori, eskerrik asko, gure ontzira hurbiltzeagatik, eta zorionak, Jon Salsamendiri ere bai, seguru, bost galantarekin itzuliko dela izango ez da ba. Eta orain, Iriondo ikusita, 1900 eta sorte zondarrutarra, 1988an, duela 24 urte egin zuen lehenbiziko pala Urioko Trenirioan. Pentsa, horietako batzuk, gaur tostak ide dituen batzuk, jaio aurretik. Eta nola segitzen duen. Bueno, eta zorionak etxegoieni, Troi gaztea, poliki bere bidea egin eta begira nora heldu den. Eta aipagarria bestetik, Arostegi Mikel gaur ordezkoen tostan geratu dela, baina harrek ere izango duela, aukera. Behin bat irabazi eta gero, denboraldia luzea da. Hortxe ikusten du. Zer gaitik Biharko edo, kanposekin batera, biharkoari begira. Jarrita, eta esan dugu hasieran, aurten, badakigula, abiadura punta oso handia erakutsi duela, horiok, eta hori gaur berretsi du, eta bestetik, Mikel, enuke hartu nahi, Donostiarrak ere erakutsi duen maila handia. Hauza gertatu egiten dira. Zoritxarrez gora bera handia izan dutela, argi dago. Bueno, eta Donostiarrak aipatuta, Donostia Arraun Lagunaken erakustaldia ere, azpimarratu behar dugu. Gaurko garailea, emakumeetan Donostia Arraun Lagunak izan da, eta gizonezkoetan, hori jo, Gaztañazpi jauna. Gerrarte, hau hasi da, Mikel? Indarrak hartu, Sara, arratsaldeo zuri ere. Arratsaldeo, Mikel. Bihar gehiago. Bihar gehiago, hori da. Talba da hobeto. Bueno, beti dago hobetzea. Beti badugu zerbait hobetzeko. Eskerrik asko, jaun Andreok, zorionak garailei, gora trainero estropadak, eta ondo bizi!